Beste behin ere, hemen gaude Amurrioko Reforren Ariaraldeko garapen industrialerako mailaren aurrean. Bertan bildutako ordezkari politiko eta instituzionalei duten erantzukizuna gogorazi eta neurri erreal eta urgenteak hartzea eskatzeko. Azken asteetan Aiaraldea berriro egonda albistegietan hainbat arrazoiengatik, baina hemen ez da ezer aldatu. 100 lanpostu jarraitzen dute suntsitzeko arriskuan, eta erakunde publikoak kaleratzeen erantzulei ardurak eskatu ordez, langileon bizkarren gainean jartzen dute ardura guztia. Berriro errepikatzen dugu. Arazoa ez dugu guk sortu. Tuborre Unidos eta Garnikako zuzendaritzek sortu dute. Eskatu eurei ardurak eta konpromisoak ja. Guk borrokan jarraituko dugu. Hilabete bat baino gehiago igaro da Tuborre Unideseko greba mugagabea hasi zenetik. Eta Maderas de Llodioko grebak 213 egun bete ditu dagoeneko. Aste honetan ere hainbat elkarretaratze eta mobilizazio egingo ditugu Laudion, Amurrion zein Bilbon. Argi usteko ez dugu inolako kaleratzerik onartuko. Apirilaren 29an aldiz, Sos Aiaraldearen bilera egongo da Amurrioko kulturetxean 7:00. Deialdi guzti horietara batzeko gonbita luzatzen dizuegu. Kaleetan eta pikeetetan ikusi dugu elkar. Aiaraldea defenda dezagun. Gora langileon borroka! Gora!